Bizi martxa armagintzaren aurka. Horixe da armagintza eta gastu militarraren aurka apirilaren 14 kakitza eta askapena eguzki ekologistak martxan eta Komite Internazionalista elkartek antolatu duten martxaren leloa. Izenak berak dioen bezala, bizikleta lagun Bilbotik Getxora doan ibilbidea egingo dute, Barakaldo ere zeharkatuz. Ekintza honek, bertoko arma enpresek Israeleko ejertzituaren bidez, Palestinare herriari egindako erasoetan duten implikazioa salatu nahi dugu. Ibilbidean zehar, armagintza enpresa ezberdinetatik pasako dira, beti ere helburu argiarekin. Armagintza industria militarra zibilera bihurtzea exigitzen dugu. Euskal Herrian armagintza sektoriak duen indarra gogor salatu dute. Euskal Herriko armagintzan 100 enpresa inguruk hartzen dute parte. Sektore honek estatuan duen garrantzia 15-20 tartean jarri dezakegu. Salmentak ere gogora ekarri nahi izan dituzte. Euskal armagintzak urtero 600 milioi eurotako salmentak ditu eta 3.000 langile ditu. Heriotzako negozio honek aurten 15% igoera izan du. Instituzioen aldetik izaera honetako enpresek jasotzen dituzten diru laguntzak ere gogor kritikatu dituzte. Euskal instituzioek ematen dizkioten diru laguntzak ere salatu nahi ditugu. Esan bezala, martxa apirilaren 14an izango da, hau da larunbat honetan, irtera Bizkaiko Foru Aldundian izango da goizeko 11 aurrera.